Ruraltza du izena eta, bueno, 40 argazki inguru dauz, gehienak dira, euskadikoak, baina badauz beste batzuk Galizia ingurukoak, ze proiektu amankomuna da Ruraltza, eta, danak daude lotuta mendiko paisaiei, baina ardatza izanik abeltzaintza estensiboa. Hemen Gorbeian gehien bat ardiarekin lotuak, artzainak dira nagusi, badauz bebai dorrak eta saldiak, badauz behiak. Gurue nagusia bada alde batetik laguntzea abeltzainei, baina beti ere atzeko helburua deko nolabait paisaiak berreskuratzea edo mantentzea behintzat dauden moduen, ze zoritxarrez abeltzainek laguntzen dute pilo bat mendiko ekosistema osasuntsu mantentzeko, eta zoritxarrez gainbehera doa abeltzainen lana eta momentuz bertoko bi artzainek ekarri dizkigute haien gaztaiak, oporraldian gaude sartuta eta gehien bate turistak eta bai ikusten dute eta posik erosten dituzte gaztei zatiak eta izango dutela eraman bertoko zati bet. Bertoko jendi askotan esaten du, parketza ikusita dekogu, baina parketzea aldakorra da, noizan behin honen moduko erakusketak egoten dira ikusgai. Gomendatzen dugu hori, abuztuaren 15 bitartean hemendik pasitako, 40 argazkirik ikusteko, eta bide batez, gazteizati bat erosizkero, badago oparitzu bede tarteko, hori sorpresa, holan lagunduko dugu bai bertoko paisaiari eta bai bertoko ekoizleei ere.